Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri, astelena da eta ze asteburua izan duguna, Bigarren kafea Sound System, Fermin Muguruzaren kontzertu historikoaren irudiak ikusi eta ikusiari gara, 30.000 pertsona Donostiako Anoeta estadioan, fasismoaren aurkako jaialdi handian. Bueno, ixo, nik ezin izan nuen, jon eskerrak, aukera gehiago izango ditudan Anoetako kontzertu erraldoiaren ondorengo egunean, Fermin entzuteko eta ikusteko bi aukeraren berri eman ziguten. LHZ jaialdia eta bere herria, Irun. Baina nik uste dut Donostiakoa errepika ezina izan zela, 30.000 pertsona dira. Ardezagun hori izpide eta goazen zenbaki potoloeta hitz egitera. Odezaguna pendua, 88. urtean, estatu batuek berriz bombardatu dutela Irak eta Tuluzen poliziak hilduela magrebiar bat eta Madrilen fasistek Aitor Zabaleta euskalduna dena da gorron. Bai, 30.000 zenbaki potoloa da, bai, baina begira hemen badago lotura, 30.000 horien artean Gorka Urbizu zegoen. Berak ere jendetza biltzen du bere kontzertuetan, eta entzun hau, gaurko egunez, atera zuen Katamalo proiektuak bere lehen diskoa. Gotzon Barandiarenek idatzitako poemak izan ziren Katamalo ikuskizunaren abiapuntua. Poema horiek kantu bihurtu zituzten Bihotz Bakartien klubeko musikariek eta Gorka eta Nerea Urbizun Neba Arrebek. Urtebete geroago abenturaren lekukotasuna ematen duen Erantzi diskoa argitaratu zuten eta 2011an azken kontzertuak eman zituzten. Hori bai, 2014an Durangoko Plateruenan grabatutako kontzertua argitaratu zuten. Zarratuko dizut bizia zen gozoa den pozoina erreinua oraleku duenarentzat zen gozoa den pozoina Hemen doa asteburuarekin lotura duen beste zenbaki potolo bat, 10.000, bai, izan ere, Zaporeak elkarteak 10.000 pintxo baino gehiago saldu zituen atzo Donostiako Kosk jaialdian. Intxaurrondon ospatutako jaialdian bildutako dirua Lesbosko migratzaileei jatekoa eta arropak eramateko izango da, noski. Festaren 8. edizia izan zen, eta euriak gora bera arrakastatxo izan zela azaldu du ekimenak. Hauxe esan zuten. Euskal gizarteak berriz ere argi eta garbi erakutsi du Zaporeak proiektuaren alde dagoela eta egunero 2005 janari plater prestatzen laguntzen jarraituko dutela.
Iratxe abeslari naparra izan zen hain zuzen ere Zaporeaken proiektu horretan, santzuen lehenengo Euskal Hiriburu batean jotzen, Intxaurrondoko festarraldoi horretan. Efemerietara joko dugu orain zenbaki handi gehiagoren bila, adibidez 2018ko ekainaren 16an manifestazio oso jendetsu egin zuten Iruñean Altsasuko gazteen alde, 80.000 lagun baino gehiago batu ziren Iruñeko kaleetan, azken hamarkadetan bertan egindako manifestaziorik jendetsuenean. Aste batzuk lehenago Espainiako Auzitegi Nazionalak 2 eta 13 urte arteko espetxe zigorra ezarri zien gaztei, 2016ko urrian Altsasuko taberna batean 2 guardia zibil eta haien bikotekidekin izandako istilu baten erruduntzat jota. Txiki geratu zen Iruña hain manifestazio erraldoian. Ibilbide osoan zehar Altsasukoak aske, hau ez da justizia, oihuak entzun eta txalo zaparradak entzun ziren. Nola ez Altsasu aurrera kantua abestu zuten Mikel Marquezek, Estik, Eldrogasek eta Jon Maiak. Gazteen senideak holtza gainean eskerrik asko mezu erraldoiari tinko eutxiz amaitu zen ekitaldia herriaren maitasuna eskertzeko. Izugarriak dira benetan egun hartako irudiak. Jaio ez baginen, Ez bagende kalean, azaldu ez balira, ez balit borobila, munduko lurbira. Utziko bagenio, bat izateari, ez gandek ez sekula, batera kantari. Neguak ernaldu du, aritzen herria, nezoratu da horren, oparo urria. Txarrenari onena, atera diozu zaurietan musu. 30.000 ikusle, 10.000 pintxo, 80.000 manifestari. Zenbaki txikiagoa bat aipatuko dundik, baina esan nahi handikoa, 86. Abai? 86 kilometro. Abai? Idien gainean kilometroriek egin ondoren, Aralarko Santutegiko ate berriak Pasaiako Albaola lantegian eraikitakoak Sakanako mendiaren gailurrera iritsi ziren atzo. Duela 8 hilabete ekintza bandaliko batean erreplika dira ate berri hauek. Joan den astelenean Pasaiako Albaola lantegitik atera ziren eta txalo zaparrada artean jaso zituzten atzo bertaratutakoek. 86,5 kilometro, 21 udalerri, 7 etapa, ekainaren 9tik 15era. Erromesaldi ederra izan da. Gure irratigi estudio aurretik ere pasa ziren festagiroan eta beraien atzetik joateko tan egon ginen, baina gonbidatuak ezin bakarrik utzi. Etxea oztu ez dadin, etxea oztu ez dadin, etxea oztu ez dadin. Tira eta zalantzarik gabe zenbakiak aipatzen hasita, egun hauetako zenbakiak aipatu beharko ditugu. 480 horriko Guardia Zibilaren txosten bat, 20 milioi maskara, herri lanen 11 sorta. Bai, Santos Zerdan, PSOEko antolakuntza idazkariak dimisioa eman zuen ostegunean, bere ardura guztiak utziko zituela esan zuen, bai alderdi barruan zeukana, eta baita Espainiako Kongresuko diputatu akta ere, gaur egingo du azken hori. Izan ere, Santos Zerdanek legez kanpoko komisioak kobratu dituen zantzuak daudela ondorioztatu du Guardia Zibilak. Antza denez, Pedro Sánchez Espainiako presidenteak agerraldia egingo du asteazkenean Kongresuko osoko bilkuran gaiaren inguruko galderei erantzuteko. Tira baina zenbaki guztietan potoloena ipatu nahiko nuke nik 1000 ostegunean ospatu genuelako gure irratsaioaren 1000. Saioa Txillidalekutik egindako saio eder batean. Hau da, ordutik zuekin zuzenean gauden lehen aldia beraz, eskerrik asko. Oso gustora egon ginen, eguraldia lagun zahar eta berriekin, Oianaren dantza, Mai Gorostiagaren kamisi Janus Lesterren ahots zoragarria, gure amonak Kontxit eta Marimi, egia esan,
ezin hobeto egon ginen. Baina, beno, gure ohiko laborategian ere gustora egoten gara, beraz, zer dugu gaurko irratsaion? Josune Belez de Mendizabalek hainbat gai apaipatu nahi dizkigu ikasturtea amaierako kontzertuak argazki erakusketa sorgindu bat Gasteizko Lorezainen egoera, nola ez? Izortze Santin Gomezekin Iker Gazte kongresuaz eta Trump garapen zientifikoaren kontra hartzen ari den neurriez hitz egitea proposatu dugu. Lubakian podcastaren azken atal entzungo dugu. Pablo Zurutuza Deniz Itxaso etxebizitza sailburuarekin ariko da. Eta Frantzisaldia ospatu dute horeretan, Vicente Badillo Santa Maria, edo esan da Frantzisen omenez, June kontatuko digu gehiago. Entzuleok ekainak 16 ditu gaur eta astelena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin entzuleok June Romatet Ibarguren, egunon? Egunon. Ondo? Bai. Vale, poste naiz. Eta zuekin entzuleok Goiuri Ezeiz Arandi, egunon? Egunon. Ondo? Egon naiz hobeto. Ara? Bai. Ba, orduan bia, naiz posten dia. Ostegunean adibidez, hobeto egunean. Ai, noski, baina, bueno, hainbestean zaude. Txakite. Hainbestean ere ez, Arazoak. Izketan ari zeizuen hau Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 1001 du, ala. 1001 du, goizak 10:09 minutu, ekainak 16, gu 3 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan, ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Junego Juri. Zer? Zez abestikin hasiko dugu 1001 ezta? Edozin saio da 1001. Eta ze esan nahi duzu horrekin? Ba, presio asko sentitzen dudala blokedutan nahuela. Ja, egia da, beti geratzen garela 1000 eta horrelako zenbaki potolokin, baina 1001 bada main garrantzitsua, Txakitza besti jarriko dugu. Igual, iraganetara jo behar dugu. Ui, bai, vintage. Bigarren gaferen iraganetara. Espaldi ez dugu jarri liburu ala kafea. Baldiko. Javier, zemuz adil. Besterik ez Puzle txikitu bateko piezak Elkartzen ez duen zeru bat Txamponok besterik izan ez Behar izanak ase beharrez Liburu ala kafia Zer eros dezake Txatean diote, hei aspaldikok, zer moduz ajean nire maite duta da, ze ederra 1000 saioa. Berandu iritsi eta zer rezibimendua. Eta ze horea jakitea, hortxe, Jokin Pinatxo eta Izaro gertutik zeudela, ba gorka, bai, posten gara, gozatu da zenuen, Izar asko zegoen, jende, maite dugun jende asko, eta guretzat ere oso ederra izan zen. Ta atzo ze ederrak alde arte gazte izen, eta bazkaria, 3 antzerki ikusi nitun. Bazorioneko azu gorka, ze hona dantza, ederra. Juhu, egunon gaztiak dio indiokerrek, nekane altzelaik ere egunon, astelenon, ez dakit uinetan eskarak eman dizkigun nekaneri lore sortagatik eman dizkigu. Vale. Baina berriro esan dizkigu. Berriro eskerrik asko. Zer moduz ostiraleko resaka, zorionak 1001 programagatik, ostegunekoa ederra izan zen, ona. Ba eskerrik asko denoi, bai, guk ere gozatu genuen, eta bueno, beste 1000 ez dakit, baina beste saio batzuk egiteko pres bagaude behintzat. 1000 asko dira, Asko dira.
Asko dira. Kalkulatu dugu 2000 noiz izango den? Bost urte behar izan ditugu 1000 egiteko. Bai. Egia da Más o menos. lehenengo hasi zenean Bigarren kafe hasi zen, berandu apirilaren hasi zela. 20an, 2020an, eta 5 urteren bueltan 1000 saio egin ditu. Horrek esan nahi du, 2030ko martxoa apirilen, Wow, beste 1000 ingo ditugula. ordurako gure bizitzak asko aldatuko dira. Baliteke. Litekeena da. Espero dugu baietz. Espero dut garai, hori iristen denerako ez ibiltza bueltaka alokairuarekin, adibidez. Gorkak dio berak 2030an 51 urte izango dituela. Begira. Hago gaizki. Adinona da 51 gorka. Zamaki polita iruditzen zait. Inigo ordurako egongo da, ez dakit, Australiako tribu aborigena batean bizitzen. Eta Iunek irikiko du ordurako bere pastel denda. Ez da plantxarra. Ba, Hori opa dizuet nik. Spoiler bat. 2000 garren saiorako. Spoiler bat egingo izut. Australiako tribu aborigen batekin bizitzen ez dakit, baina uste dut 2025 bukatu aurretik, Australiako aborigenekin egongo naizela. 2025 bukatu horretik? Bai. Nio? Bai, badut... Kaina da, Bai, badut dokumental bat duela urte batzuk martxan jarri nuena, eta pandemiak eten zuena. Eta esperantza dauket aurten. Bai, esperantza daukat. Lagundu, mesedez. Hementxe, Gorkak dio, tarta ze ona. Jo, eski Junek prestatu zuen tarta bat, Bai, egan egin zuena. Egia da. Goxoa zegoen. Nik ezin izan nuen probatu. Nik goiurik moztuzun eta zatitxo bat utzizun hor, Bai, eta bai. probatu nun lehen zepanekin, jende asko zegoela eta esaten nun, nik egin dakoa da ez eta asko jango, baino en un espero minutu batean bukatzea Egan tarta. egin zuen. Ni joan nintzen Amaia eta Idoiaren bila, zudela beste iskinan, eta bueltatu ginean ja ez egon. Inguruan bazebiltzan batzuk jaten, moien artean, Imanol, Eire, denakan tarta jaten baino ezakit, hain azkar bukatzeko moduan. Ezakit, Oso goxoa zegoen. ez eriz. Oso. Mendik diote ordurako Goiuri alkate. Jo, zergatik opa didazue, hain gauza txarra, mesedez. John Lees ederto dantzan egiten do. Jolizek? Bakit, hor John Lees jartzen du orduan. Ez dakitan John Lees, ederto dantza egiten do ez dakit nork. Goiurik, Gelizek esan du ordurako, ez? Suposatzen Ez du. dakigu, bueno, horrela jarraitu beharko dugu. Venga, maite duten tarteari leku egingo diogu, June Romateti barguren, zina zure maite duta. Nire maite duta, izango da, simple, denbora, urte hontan zehar, kurtso hontan zehar, eukidetela lehenengo larun bata, improvisatzeko aukera eukidetena. Polita. Edo dela partidoak, dela lana, ez detelako euki tarterik, eta ostiral gauean, erosketa batzuk egiten ari nintzela supermerkatuan, kuadriako batekin topatu nintzen, eta gure herriko jai batzuk dira, auzo bateko jaiak dira, eta betiten da herriko, auzo horretan, Gaztaino auzon, lasterketa, larun bat goizean. Eta santzean, June, oaintxe apuntatu berri naize, gogoanekan, bihar zerbait egiteko, eta apuntatu naiz lasterketara. Eta zanean, nik ez dakate zer egiteko, jungo naiz ikustetan imantzea. Eta egia da, atzo, etxean hitz egiten konturatu nintzela, izan dela, lehenengo larun bat kurtso hontan zehar, egin ahal izan nula, olako zerbait, ostiraletik larun batera esatea, ez daukate zer egiteko, eta egingo deto. Orduan hori da nire maite duta. Ze polita. Goiuri eta zure maite duta? Ere maite duta da gauza bat oso bitxia. Dara mini pintza hauek. Pintzak, arropa zintzilikatzeko pintzak badakizu ez, egurrezko pintza horiek nolakoak diren. Pintza esaten badut ulertzen didazu ez da? Bai. Bai. Gustatzen zaizkit, mini pintza hauek, erabiltzen direla batzuetan horriak eusteko edo dekoratzeko ezkontzetan edo festetan, horixen ere maite dut, eske ikusten dituan bakoitzan esaten dut, ze kukiak diren pintza hauek, eta horixe maite duta, eta hemen eskuetan daukat mini pintza bat, eta horrelexe, beti maite dutak ezin du izan, zeharo sakona eta zeharo sentimentala. Gaurkoa oso azalekoa, egurrezko mini pintzak maite ditut. Ze ona, gustatu zaiti idea. Izpilu parean arro irrie. Ze June? Ez, eske, ekarri dizute postal bat,
hemen gertuko batengandik, eta iruditzen zait postal bat idazteko modurik arraroena. Dela, elbidea idazteko dagon hileretan idaztea, ez sartzea gainera, ze beraino estututa dago, hartu berrean postal osoa, grazia egin dit. Bai, baina bakizu zer, postal hau entregatu zidaten 1000. saioan. Ulertzen dut eskuz egin, osea, eskuz ematekoa zela. Bai, baina ez, idatzi duenak ere espazioarekin jokatu nahi zuela, utxunearekin nahi zuela bere jolasa egin. Nere maite dut, bi maite dut ditut. Bata, Salentotik, Pereiratik iritsi zaidala lagun baten eskutatik beste lagun baten eskura Txigida lekuraino San Alberto kafea, Arabika, Katurra eta Castillo, garaierako kafea, eta postal bat, Salentoren irudiekin, Salento zoragarri ederra. Salentu. Eta edertasun horri gainera Xabi Zeberiok bere pause diskoan egin zion kantu bat, han negoela galdetu nahi zu, Xabi, Salento gati da, bai, hortza hode, eta, gauza bek. Eta bestia maite dute... Gauza bek. Bai, holako konexioak. Eta bestalde maite ditut biharamunak, ez? 1000. saioaren biharamuna oso biharamun ederra izan zen. Gezurra. Zer jotik? Nik neukan separationan saieti. Eta idatzi nizuen, kroketa jateko eta ospatzeko, zen nik nahi nuen urrengo egunean zuekin egon, eta komentatu ze ederra izan zen 1000. saioa, zin izan ziren gure une gustukonak eta horrela, eta egintzen idaten kostin. Barkatu, bakizu ninon negoen? Bai. Txidalekun. Bai, egon zian, goizetik gaur arte Txidalekun? Ez. Ez, baina gero ja zu bilerak zenitun eta gauza importanteak egiteko. Ez, nik ikusi irun zure furgoneta hemen. Eta, bai. Bere piraguarekin eta, bai. Eta nik, gira, ez da. Eta gaur da lehenengo aldia ikusi garena eustegunetik, eta ez ziazu ez da baserkada bat eman. Barkatu. Ez. Atzo proposatu nizun trago bat hartzea eta kalabazak amantzen izkidan. Ez. Bai. Proposatu zenidan eta 2 minutu beranduago esan zenidan, berandu. Zezeze gezurtera den. Erakutsiko dugu txapa? Nik esan nizun, zerbezat eskatzen ari naiz, hemendik zabiltza, ze kontzertua zegoen atzo Tolosan, eta zuk etzenian erantzun da, nik zerbez hartu talde egin nun. Ez. Eta gero, esan nizun, plani daukezu, eta kalabazak amantzen izkidan. Beraz, nira sai egin un plana, improvisatu nuen, atzo jendea atopatu nuen kontzertuan, eta egin nuen afaltzeko plana. Baina usten badiazun ere, maite duta kontatu nahi nuen, maite ditu dala biharamun horiek horrelako aje emozionalarekin, lekura itzuli, eta Tomasekin, Txigidalekuko mantenu arduradunarekin, bezperan konpromeso bat hartu nuen, eta zen aulki pila jarri genituela hor, eta biharamunean bestela bera bakarri jaso bartzituen. Zen ez, nik goizean, idatziko izut goizean, eta etorriko naiz eta lagunduko izut aulkia jasotzen, eta hartara ez zu bakare egingo. Bale, nik osaltzera gondiatuko zaitut. Eta goizean parana pixkat egin genuen bezperan, batzuk, gehienek espantada latze egin zenuten, hemen zabeten biak barne. Ni faltzera jonitzen. Faltzera jontzinen? Bai. Zuekin? Baina gero espantada egin zenun. Parandaren unean espantada egin zenun. Baina faltzera jonitzen. Eta antxe agertu, eta une guzkitzu egiten zuen, eta belarra ez zegoen, eta tipitapa, aholki guztia jaso, eta gero antxe egon nintzen lurra kafetegian, bezperako irudiak, audioak, eta gauza guztiak disko horretara pasatzen, eta email batzuk erantzuten, eta lanean, piraguan ibiltzera joan horretik, beraz, goize borobila egin nuen. Goizeko 10:31 minutu, Txiribueltan murgilduko gara zuzenean, Josune Belez de Mendizabalekin, eta dagoeneko prest daukagu, hemen gure bideodeiaren bestaldean, Belez de Mendizabal, egunon? Egunon, hemen zuen eztabaidak entzuten, mesedez, 1000. saioan dana ondo, 1001. saioan ja zerre, mesedez. Baina, bai, hemen justifikazioak. Aulkiak jatzo zituenaenak eta bestea, eta, oso ondo pasa genuen egia esan, Eskerrik asko gonbiteagatik, eta nire maite duta, hori modu laburrean, 1000. saioan zuekin egoteko aukera izan nuela, eta 2001. hemen txenagoela. Oso gustora, oso loti, ere esan beharko dut, ez dakit zertan ibiliko nintzen asteburu honetan, hemen kalde arte izan da, eta, ni gustut horrek estresa sortzen diala. Egitarau kristona, denetarik dago, solapatzen dira gauza batzuk bestearekin, orduan aukeraketa egin behar duzu. Eta, zoratu naiz, baina bai ala bai, iraun nuen, nor eta garazi, orain igual aldatuko diote abizena,
argilunak Garaz egiguren antzari. hori da, ikustera joateko 11:30 egin zuen Probintzi plazan, eta zoragarria, argiluna, Komorebi produkzioaren lan hau, eta gozatu nuen, besarkada bat emateko aukera ere izan nuen, beraz oso polita, hori maite dutan eria, bi hoiek. Zoragarri, maite ditugunak aitortuta, nola jarriko gara txiri bueltan, Josune? Bueno, hasiko gara igual, beitu, Kaldearte aipatu dut, eta Kaldeartetik, ezta? Bete zaigu asteburu honetan Gasteiz antzerki, zirkoz, dantzaz, bueno, eta esan behar dut, estresa aipatu dudala, ez? Egia da, behin eta berriz sartu naizela, udaleko webgunean ikusteko egitaraua, eta ona natorrona gero, eta bestea, dana dago oso gertu, baina honena niretzat beti da paperaren gainean izatea, ez? Pixkate esku hori edo izatea askura eta orduan erabakitzea. Hala eta guztiz ere, hain da txikia edo gure Gasteiz hau, ze elkartzen zara jendearekin. Ni gauza hauetara bakarrik juten naiz, baina sekulan bakarrik egoten, ze gero topatzen zara batekin, bestearekin, eta orduan polita izan da, momentu ezberdinak eta ikuskizun ezberdinak, jende ezberdinarekin konpartitu izan ditu dala, ez? Eta bueno, egia esan oso pozik, aspaldiko lagunak ere ikusi ditut, gero elkartzen zara, hitz egiten duzu. Bueno, da pixkat poteoan egotea bezala, baina ja, Gasteizko erdialdean, leku ezberdinetan. Oso ondo, orduan horrekin, eta esan behar dizuet, antzerkiz bete baldin bazaigu, edo arte eszenikoz bete baldin bazaigu Gasteiz asteburu honetan, orain beteko zaigula musikaz. Musikaz beteko zaigu, bai, bakizu zergatik, bueno, bai, noski dakizuela zergatik, kurtso ikasturte amaieran, olako erakustaldiak egiten bai, dira. emanaldiak beti, orain da garaia. Hori da, eta denetarik, batzutan gimnasia, baldin bazoaz eskolaz kanpoko jarduera hoietara, edo dena delakoa, bueno, kasunetan, musikari begira jarri gara, zergatik, ze ohikoa da, bai Udal Folklore Akademiak, bai Luis Aranburu Musika Eskolak, euren eraikinetan baino, euren ikasleek egitea emanaldi horiek nun eta printzipal antzokian. Bai, printzipal antzokiak 900 bat eserleku ditu, eta, bueno, orain arte hor egin dira, baina dakizuen bezala printzipal antzokia, berriztapen lanak diela eta itxita dago, eta non ingo dituzte kontzertu horiek, zeia nahiko kopuru aldetik, claro, demagun, ez? Ikasle bakoitzak eramaten baditu, bere gurasoak, bere lagunak, onbidatzen baditu horiek, betetzen da segituan, ze ikasle asko dago eta gaina edade ezberdinakoak, bi musika eskola hauetan Gasteizen. Orduan, egin dutena izan da, programazio moduan aurkeztu. Hau da, emanaldi bat eman beharrean, Gasteizko hainbat tokietan egingo dute musika irira izeneko egitarau batekin. Eta gaur, ekainak 16, Zabalgana gizartetxeko areto nagusian, aukera egongo daia musikaz gozatzeko. Egongo dira hor perkusio eta saxofoi taldeak, eta hor emanaldiak eskainiko dituzte. Hauek ere doainik izango dira, Hor, bizi bile barko direla, interesa daukaten horiek, lekua eskuratzeko. Baina egongo dira gehiago, ekainaren 17, hau da, bihar ere bai, Jesus Ibañez Matauko antzokian, hau da, Hegoalde gizartetxearekin erlazionatzen den, edo bertan dagoen antzoki horretan ere egongo dira, emanaldiak, eta Santa Maria Katedralean ere bai entzunaldiak egongo dira, ekainaren 18 eta 19, eta baita ere, eskolako konboak arituko dira nun, eta 2000 zen. Beraz, ikusten duzuen bezala, leku ezberdinetan, areto ezberdinetan, batzuk oso erlazionatuta pixkat, olako jarduekin, beste batzuk, 2000 zen bezala, hor ibiltzen dira, ez bakarrik, esan behar nuen talde profesionalak, ez bakarrik, baina, oraingo honetan ere, eskolako ikasleek aukera izango dute bertan, olako gurea areto mitiko honetan jotzeko. Eta hori, musikakalean izango dugula, ekainaren amaierara arte. Ez dago gaizki, ez da? Ez, egia esan, gauza ederra da, gauza oso ederra da. Eta txiribueltarekin jarraituz, batetik bestera, aipatu ditugu gizartetxeak, bakizu hemen Gasteizen gizartetxe desente daudela, ia auzo bakoitzeko bat, eta begira, Amnistia Internazionalak egin duena izan da, erakusketa bat abiatu, gaur justo, inauguratuko da, eta hau ibiltaria ere izango da, hainbat gizartetxeetan ibiliko da,
eta ez naiz sorgina du izena. Eta nun kokatzen da? Ez naiz sorgina. Beraiek esalduta esaten dute pixkat gaur egun ematen den egoera bat dela, baina pixkat kafkianoa ere bada, ze hau erdi aroko kontu bada, ezta? Non sorgina neiza gertatzen zen. Ganan gaur egun ere alaxe izaten da. Eta orduan, Amnistia Internazionalak egin duena izan da sinesmenetan oinarritutako indarkeriaren aurrean, emakume hauen testigantzak eta argazkiak jaso, eta hauek egongo dira, esan dizuedan bezala, gizarte etxe ezberdinetan. Esango izkizuet lan pixkat, zeni badakit Gorka egongo dela entzuten, seguro gainera. Gorka daukagu gure, nik uste dut, Gipuzkoar erroldatua hemen Araban, ez? Eta, El Pilarren izango da, esan bezala gaur inauguratuko da erakusketa hori, argazki erakusketa, ni ez naiz sorgina izenekoa, 16tik 30, hau da, ekaina amaitu artean. Gero Zabalganara jungo da, uztailean, 1tik 12, eta iparralden, hemen ja pixkat zentroagoan, 13tik 27 uztailean. Beraz, ikusten duzuen bezala, kalean egotea, bai ala bai, aukera ederra da, datozen egunetan, ez? Nik uste dut leku guztietan gertatzen dela, ez? Gurean hemen, derrepente, dano kalean gaude, olako hilabetetan, gero kulturaldetik eta isialdiadetik ere bai, eskaintza handia dugulako. Zuenean ere horrela izaten da? Bueno, esango nuke. Bai, ni uste dut ez, pixka bat behintzen. Bai ez. Bai, laguntzen badu eguraldiak. Eta, azkenengo albiste bat, enator azken ordua ematera, baina ia, Gasteizko jaiak, bakizue, abuztuaren 4tik 9 direla. Bai. Eta, batzuk, izen batzuk aipatu genituen bere gunean. Zuretzeko Josune. Zer, bakatu? Aholku eskenator. Ai, bai, bota, zer, aldizuen lagundu, Claro, aipatu behar dituzu Gasteizko jaiak eta badaudela egitaragoa, izen batzuk badakigula, badibidez badakigu Gorka Urbizu egongo dela, abuztuaren 6an, Matxete plazan, gauean. Nere galdera da, ikusita Gorka Urbizuk zenbat jende mugitzen duen, zein ordutan joan behar nuke Matxete plazara? Aurreko egunean etorrita ondo, nik uste. Bai, ez, oso txikia da, txikia da, eta beti, Matxete beti betetzen da, edo zein hau da, izen handi edo izen oihartzun txikiagoa duen taldeekin ere bete egiten da, ze oso giro polita da, gero txosna batzuk ere jartze ditu gehu elkarteak bertan, atsegina da. Bai, pixkat meriendatik iluntzera doan tarte horretan, hor egonoi gara asko eta asko. Gero erabakitzen dugu, bai kutsi aldera jun edo txosnetara. Bai, beste aldera holan pixkat transito horretan, baina bai, Matxete, nik uste dut Matxetek estan da egingo duela. Eta orain entorren esatera ere bai, txosnaguneak antzeko parezido, nik uste ere estan da egingo duela, zeren eta nor eta Fermin Muguruza etorriko da abuztuaren 7an, holan iragarri berri du, eta, beste kontzertu batzuk ere badira, baina, klaro, bonbazo honekin, pentsatzen dut, arrakasta itzela izango duela. Zer esan, txotnetan ere, Akerbeltz, Biznaga, Kokain, Safi, Marte, Lasarte, beste batzuk ere izango direla, baina, azken egun hauetako berria, asteburukoa izango nuke, da Fermin Muguruza, abuztuaren 7an, Gasteizen izango dela, txosnagunean. Josune Belez Mendizabal, plazer bat izan da zurekin, txiribuelta egitea, egia esan, pentsatzen hasi nuen, zerbait gehiago gertatzen da Gasteizen, dago Gasteiz, loratzen, udaberri... Gorka balin badoa. Zuk Gorka bidaltzen dezula Villarroja de Cameros, eta bakotean jartzen dutela jaialdi bat. Gorkak mugitzen dela, bera, eramaten dela motxila bat, kulturaz betetako motxila bat, eta bera ara joaten den lekura, aziak ere egiten ditu, eta loratu egiten da. Gorka da kulturaren motxilo. Zuek ez duzu los frikis. Ai, Iñigo. Gazpatoi motxilo siempre van con, no zen hori, bai. Fruitiz ez dakit zerealak edo horrela. Ez ziren marrazki bizidun batzuk,
eta bazen motxil izeneko pertsonaia bat, eta haren motxilatik ateratzen zen infinitua. Eta gorkarena da motxilo kultural bat. Bide batez, maite dugu, Gorka Santestebanek lehengoan lanean ez dakiz ere errezala, eta autobusa berandu zetorrela, eta ura 1000. saiora iritsi zedin, jaso eta autoz ekarri duen pertsona. Ez dakigun nortzen, txilira lekuraino eraman zuena Gorka, baina gora pertsona hori. Gorka kontatuko diguzu. Publikoki edo pribatuan zuk hori ja zer horrek erabakiko duzu. Bai, Josune Belez de Mendizabal, muxo ondi bat, eta gaur bertan erantzungo dizugu zure data proposamenei, ze badugu entrevista bat Josune Belez de Mendizabalekin egiteko hemen gurean Bigarren Kafean. Kontatuko dizuedan, orain arte kontatu ez dudana, baina zerbait kontatuko dizuet. Seguro. Ederki ba Josune, muxo ondi bat eta harremanetan gara. Ba hori da, venga, agur talde. Goizeko 10:43 minutu, Bigarren Kafean zarete. 1001. saioan. Bagara eren egungo edo joan den asteko berdinek, eta era berean, bagara beste batzuk. 1001 kolore, zenbatetan gehiago, asko zoe. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren Kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1985ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611, 411, 868. Kontua da, gu egon garela gure burbuian murgilduta. Guretzat denbora eten egin zela ostegunean 1000. saioaren ospakizunaren bueltan, baina munduak aurrera jarraitu du. Horrek dakartzan gauza on eta txarrekin alde batetik. Umeak jaio dira, jaialdiak ospatu dira, eroritako txakur bat salbatu dute Bizkaian, baina txanponaren beste aldean bombek jarraitzen dute, autoistripuak egon dira eta Trumpek trampkeriak egiten jarraitzen du. Eta guk gaur, itzultzeko mundura eta albisten berri izateko, txamponaren bi aldeak aipatuko ditugu, batetik gauza onak, adibidez, Iker Gazte Kongresua, eta bestetik gauza txarrak, Trumpek zientziaren aurka duen bere gurutzada propioa. Eta horretarako Izortze Santin Gomez dugu gurean, aspaldiko partez, ezin izan baitzuen etorri gure osteguneko 1000. saioaren ospakizun festara. Egunon, Izortze? Kaixo, egunon, eta zorionak, 1001, bueno. Eskerrik asko, Izortze base bilen mundutik, kongresuz kongresu eta zientzia divulgazio eta ikerketa eta bereganatze eta jakituria bereganatzeetan murgilduta. Eta galdu egin zuen 1000. saioa, baina Gala, saia joango gara hola pilulatxoak elkarbanatzen, Izortze, eta ikusi izango duzu. Gutxu gara bera bertan gertatu zena. Bai, egia zen da pena handiz, ezin izan nuelako egon, baina, posten nahi zuen gatik, osondo egiten ari zarete, eta horren adibidea da, ja 1001 programa daramate zutela, así que... Eskerrik asko gaia murgildu harko dugu, Juri? Bai, esan dut, nik bai dugula bigai, batetik Iker Gazte Kongresua, eta hau dela, txamponaren alde onaguk duela hilabete edorrela, izan genituen hemen gurean hitz egiten, esan ziguten, kongresuak erakusleio bat izan nahi duela herri honetan egiten den ikerketaren zarako, eta aipetu ziguten 200 ikerlari inguruk parte hartuko zutela Iker Gazte Euskal Ikertzaile Gazten topagunearen 6. edizioan. Ez dakiguna da, zer moduz atera gote zen kongresua, baina uste dut Izortzek badakiela eta kontatuko digula, ez da Izortze?
Bai, hori da. Bueno, ja 2 aste pasa dira, eta zuk esan bezala 2 astetan gauza asko gertatu dira, ez? Baina, bueno, saiatuko naiz laburpentso bat egiten. Egia esan da, aukera eduki nuen kongreso osoan zehar bertan egoteko, ze beste urtetan, igual saio konkretu batera joan naiz, ez naiz kongreso osoan zehar bertan egon, eta niretzako kriston esperientzia polita izan zen, ez? Ze, bueno, gu ikertzaile beti gaude hor gure ikerketaren baitan murgilduta, ez? Eta uste dugu ikertzaile guztiek gauza bera egite dutela, ez? Ni biomedikuntza ikertzen dut eta denek biomedikuntza egite dute, ez? Hola izaten da, ez? Ez gara ateratzen. Eta kontua da, pila bat ikasi nuela eta, bueno, disiplina arteko kongresu bat zenez, aukera eduki nuen Euskal Herrian egiten diren ikerketa ezberdinen ideia bat egiteko, ez? Gizarte zientziak, arkitektura, ingenieritza, artea, bueno, eta egiten diren gauzak oso polita dira, eta Euskal Herrian egiten den zientziaren kalidadea ikaragarria da. Eta gainera, euskeraz, hori dela garrantzitsuena, ez? Aipatu genuen guk ere, bazaudela, gai batzuk, ulertzeko modukoak zirela, beste batzuk ez, baina bazaudela, ez? 50 aurkezpen, 74 mikro aurkezpen, eta 114 poster, edo hori zela behintzat, aurreikusta zegoena. Ondorioztatu dezakegu Euskal Ikertzailetza gaztean harrobia badagoela eta etorkizuna oparoa izango dugula? Argi eta garbi, ez? Niretzako ikaragarria izan zen bertan zegoen nivela. Eta komentatu duzu mikroaurkezpenak, ez? Mikroaurkezpena da zerbait supersaila egiteko, ez? Aurkeztu behar dute. Bere ikerketaren helburua eta emaitzak 3 minututan. Eta gainera ez daukate soporte fisikorik, ez dituzte PowerPointak erabiltzen. Eta ikusi behartzen duten ze modu ulergarrian azaltzen zituzten oso gai konplexuak, ez? Niretzako egia esan da ikaragarri izan zen, eta, bueno, azpimarratu nahiko nuke, hor ditugun ikertzaile euskaldun gazteak kristolako lan egiten dutela, eta gainera lan hori azaltzeko kriston gaitasuna daukatela. Ze ona, gainera, ipatu zigun Ainhoa Latatuk, aurkezpenez gain izlari gonbidatuak ere egongo zirela, eta antxe zaudela 4 gonbidatu, okerez banago, Olu Jentzen, Arturo Elosegi, Juan Carlos Moreno, eta Maria G. Bergiñori, beraiek entzuteko aukera izan zenuen izortze? Bai, beraiek entzun ditun, eta, bueno, berriro ere, ikaragarria, ez? Euki genuen Olu Jentzen, dala Southamptoneko unibertsiadeko ikertzaia, eta bera, bueno, gazte trans eta genero disidenteekin egiten du ikerketa. Eta esaten dut disidenteekin horrekin, zain zuzen ere, bere ikerketa oso interesgarria da, ze metodologian bertan beraien iritzia kontutan hartzen du, ez? Orduan, nolabait moldatzen du bere ikerketa, beraiekin eztabaidatuz, ez? Eta oso kuriosoa da, ze beraiek egiten dutena da sormenezko metodo parte hartzaileak. Orduan, nolabait, beraien sentimenak adierazteko, eskatzen zaie, beraien okurritzen zaien formatuan zerbait sortzea. Batzuk irudiak egiten dituzte, beste batzuk komikia, beste batzuk poemak, eta egia esan da oso interesgarria izan zen. Ikerketa egiteko beste modu batzuk existitzen direla plazaratu zigulako, ez? Eta gero, Arturo Elosegi, kriston divulgatzaile ona da, eta egia esan da, eman zuen hitzaldia oso interesgarria izan zen. Bera, ez dakit ezagutzen duzen, baina Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta ikertzailea da, eta bera ibaien ekosistemak aztertzen ditu, ez? Eta aztertzen du, nola gizakion jarduerak eragina daukan ibaietan, ez? Eta bera hitzaldiaren izenburua irakurriko zan, pentsa ezina ohikoa bilakatuz, ekosistemen leheneratzea. Eta berak azaltzen zigun, ez? Batzutan beraiekin kontaktuan jartzen diela, adibidez, urtegi batean arazo badagolako, edo ibai batean arazo badagolako, eta beraiek, evidentzia zientifikoetan oinarrituta proposamenak plazaratzen dituzte arazo horreri aurre egiteko, ez? Eta gehienetan instituzioetatik lortzen duten lehenengo erantzuna, ez, izaten da, ez?
hori inertzia batzu daude, eta, bueno, ez dute egin nahi, zientziak eskatzen duen hori, ez? Baina berak esaten zuen, bueno, denbora pasa ala, gero beti bueltatzen ziela, esaten, oi, aizu, proposatu zenigun hori egingo bagenu, ez? Osea, denbora, aklimatazio denbora behar dutela instituzioetan lan egituten pertsonek edo politikariek, bueno, zientziak eskintzen dituen soluzio horiek martzan jartzeko, nola, gaitez? Eta hori, bueno, moraleja interesgarria izan zen. Eta gero niretzako, Juan Carlos Moreno barkatu Cabrera, Madrileko Unibertsitateko ikertzailea, hizkuntzalaria, izan zen ikaragarria. Zetip, gizona hau Madrilekoa da, eta euskara ikasi du. Bai? Eta orduan, bere itzalia emateko eskaini zitzaion, ingelesez ematea, edo euskaraz ematea. Eta berak euskaraz ematea aukeratu zuen. Ara? Ikaragarria, izan zen superunkigarria. Madriletik datorren norbait euskaraz egitea, ez? Eta, bueno, gero plazaratu zuen mezua ere oso garrantzitsua, ez? Bera hitz egiten zuen elebitasun hegemonikoari buruz, eta, bueno, hemen daukagun adibidez, euskara gaztelera, elebitasun hegemoniko hori, eta, bueno, ze garrantzitsua dan, zientzia euskeraz idaztea, ez? Elebitasun hegemoniko horreri aurre egiteko. Oso, bueno, unkigarria eta polita izan zen. Bai, berak ikusi genuen gero albiste batean eta aipatu genuen berak aipatu zuela ikergazten edo ikergazteren bueltan behintzat egin zioten elkarrizketa batean nola kontra egiten duen berak euskara ikasteko hizkuntza zaila dela mito horri, ezta? Berak esaten duela hizkuntzen zailtasuna edo erraztasuna ez dela hizkuntza baten berezko ezaugarri bat, baizik eta hizkuntza batek besteakin duen harremana, ezta? Oda, gaztelania hitz egiten duen batentzat katalana hitz egitea, euskara hitz egitea, baino errexagoa izango da, baino horrek ez du esan nahi katalanaren gramatika egitura euskararena baino errazagoa dela, ez? Edo euskararena korapilatsuagoa denik, eta uste dut hori sartu beharreko zerbait dela gure garunetan, ze kalte egiten duela batzuetan aipatzen dugunean, euskara da munduko hizkuntzarik zaiena, eta horrek egiten du, eta horrek egiten duena da, azkenean jendeak ikasi nahi ez izatea, edo erabili nahi ez izatea. Beraz, oso interesgarria gizon honek aipatzen duena. Oso interesgarria dituzute, por cierto, interesabalko bazenute, bideo guzti hauek YouTubeen igota daude. Aukera dago ere, ikusteko, ez? Eta gero azkena, niretzako interesgarri izan zen Maria Navarro, Donostia International Physics Centerreko ikertzaia fizikaria, eta, honek, kriston klasia eman zigun fizika kuantikoari buruz. Wow. Oso zaila den gai bat, eta superulergarri egin zuen, ez? Adibidea jarriz eta, fizika kuantikoa eta ikasteko aukera auki genuen ere. Oso interesgarria orokorrean. Egiten ditu Bilboko udalak aukeratzen ditu uste dut 5 jakintza alorretako artikulu ez, edo sariak emateko, aurkezpen onenak baloratzeko, eta nik uste dut ikergazteren adibide oso ona dela 5 horiek hartzea eta ikustea ze desberdinak diren, ikusteko gazteek zer ikertzen duten, eta izortzek aipatzen zuen bezala, arlo eta lor ugari landu dituztela, adibidez, irakurri egongo dizkizuet, Elena Kasiriainen Mugalur proiektua, Mugaldetako bizipenak eta mugaren iruditegiak Euskal Herrian. Idoia Landaren borondate digitala. Alexander Mirandona Olaetaren elektrolito solido hibrido berriak, sare metal organiko eta likido ionikoen kombinazioa litio eta sodio baterientzat. Ane Amundarainen aptameroak mieloma anizkoitzaren aurkako errenean oinarritutako terapien garapenerako eta Jaione Bengoetxearen euskara eta gaztelaniazko kontranarratiben sorkuntza, datuen sorrera eta ebaluazioa. Hemen izortze denetari dago. Denetari dago, eta esango dizu gehiago, ni horrea joan aurretik bakarrik aptameroi buruz nekien, hau da, biomedikuntzari dagokion gaiari buruz. Beste guztia ezkideiarik ez, eta egia da, horrelako kongresu baten balioa, euskaraz dela ikertzailean zara, hortaz gain, dain zuzen ere, gai askoren inguruan ikasteko aukera mata dizula. Eta niretzako hori oso garrantzitsua da. Aipatu dugu, ikergaztaren webgunean eta YouTubeko kanalean ikusgai daudela hainbat parte hartze, eta interesa duen orok hortxe izango dituela eskuragarri, ze hemen ere divulgazio lan ederra egiten dute kongresua
antolatzen dutenek. Eta kasu hortik ere arrantzan ibil gaitezke, ze gai batzuk merezi dute kafe oso bat hartu eta euretan gehiago murgiltzea. Beraz, elektrolito solido hibridotaz asko dakizu eta horren inguruko elkarrezketa bat egin nahi duzu, ezta? Ez, baino izan daiteke. Elektrolito solido hibridoak. Datorren ikasturterako, Inigo. Hori da, datorren ikasturterako txiko dugu, baina interesgarri izan daiteke. Noski bai, interesgarria izan daiteke, baina hartzen ditugunean elkarrizketak prestatzeko, hori zuretzat, eta nik nahiago adibidez euskara eta gaztelaniazko kontranarratiben sorkuntza, uste dut hobeto moldatuko naizela horretan elektrolito solido hibrido berrietan baino. Esan bezala, Iker Gazte kongresua ospatu zen maiatzaren amaieran, eta hortxe dauzkazute, beraien webgunean, landutako gai ugari. Entzuleok, goizeko 11:00 bidea egingo dugu Olatz Salvadoren laguntzaz, eta boletinari tarte eginda, segituan jarraituko dugu beste gai batzuen bueltan, Izortze Santin Gomezekin. Ateak erdirekita uzten abiena sentimenduen zapinean galdu naiz kabadaki eguraldiaren iragarpena euria zure begietan ezer ez da hermetiko dena dago kanpoko oldeek kristala kolpa. Bide batez segituan itxaso lehonekin bat egiten izango gara Bilboko estudio zentraletan, baina izue gauzatxo bat, badakit Gorka nork eraman zuen autoz 1000. saioa gal ez zezan. Segulako ikerketa lan egin duzu. Bai. Zure Iker Gazte zara. Bueno, 40 urte beten dituen lehenguan ez dakila Iker Gazte izan daiteke. Gazte ez dakitua. Bere lagun Maite Aguadok eraman zuen DJ Xagardok, Kulturzas logoaren egilea. Hemen diken besarka da handi bat, Maite Aguadorentzat, DJ Xagardorentzat, eta eskerrik asko, Gorka, 1000. saiora kartzegatik, ze, aizue, garrantzitsua zen. Eta Jon Lizek dio, Iker Gazte ez da dinarekin lotutako kontua. Egia da, erasi. Baina, sentimendu bada, falta zaizkit gauzak gehiago. Izen ematen oinarritan begiratuko dugu. Ez, ikerlari bezala berria behar duzu izan. Alegia, hasi berria, ez 20 urte izan. Ez dut ulertu hori esan duzuna. Niko ikerketa bat hasten baldin badut, lehenengoz nire bizitzan, elektrolito solido hibridoen inguruan, gazte izango naiz, ikerketa munduan hasi berria gongo naiz. Vale. Beraz, parte hartzea izango nuke. Beste kontua da. Ulertu dizut, ikerketaren munduan esperientzia luzea daukazulazuk, ez darun horregatik etzarela Iker Gazte. Barkatu. Ez bestelako ikerketak egin ditut. Azergatik Euskal Herrian kafea den orokorrean aintxarra, adibidez, horri ikerketa bat egin dut, eta nolabait kontraste empirikoarekin azal nezake. Baina ikerketa pixkat antropologikoa izan da, erabat zientifikoa baino. Tira, gauzat eta beste, bagoazela Bilboko estudiotara, itxasoen lankidean txeprez dugu, eta azken ordu gurera ekartzeko itxaso egunon. Kaixo egunon, jaigiroan hasiko dugu azken orduko hau, aipatu behar dugu, Iruñeko O-plazan jaigunea prestatuko duela Herri San Ferminak ekimenak txupinazo propioarekin eta guzti. Honekin batera, arratsalde antitaurinoak, herri bazkaria Palestinaren aldeko manifestazioa eta kontzertuak izango dituzte aldezarreko txoko honetan. Lehen ekitaldia uztailaren 6an izango da, ordu biterdietan, herri txupinazoarekin, honen bitartez kaleko saltzaileek, hau da langile manteroek, pairatzen duten jazarpen poliziala eta kriminalizazioa salatuko dute.
Bestalde adin guztientzako eskaintza zabala eta anitza izango dutela diote aurtengo San Ferminetan, eragileen eskutik antolatutako bazkariak, bertso saioa, txikientzako antzerkia, pilota txapelketa, herri olimpiadak eta elektrotxarangak besteak beste. Guzti horrekin batera esan dugu uztailaren 10ean Palestinaren aldeko manifestazioa egingo dute 6etatik aurrera eta egun horretan bertan herri bazkaria ere egingo dute. San Ferminetarako hilabete baino gutxiago gelditzen den honetan deia egin diote herritar orori datozen asteetan egingo diren auzolanetan parte hartzera eta jaiguneko txandetan aritzera. Eta honekin batera aipatuko dugu ere eguneko albisteetako bat izaten ari denetako bat, hain zuzen BSH ezkirotzeko langileak greban baitaude astelehen honetan multinazionalak erabakitako kaleratze prozesua hasi bezperan. Suzko barrikadak jarri dituzte eta eraikinera sarbidea blokeatu dute. Ezkirotzeko lantegiko BSH-ko langileak grebara deitu dituzte esan bezala astelehen honetan, kaleratze prozesua hasi bezperan multinazionalak Nafarroako gobernuak eta enpresa batzordeak bultzatutako berrindustrializazio saiakerak gauzatu ez zitezen hartutako erabakiaren ostean. Astebete da BSH-ko zuzendaritzak bideokonferentzia bidez lantegia itxi zuela jakinarazi zuenetik. Joan den astean enpresa batzordea eta Nafarroako gobernuko kontseilariak Bruselara joan ziren Europako agintariekin biltzeko epeak malgutzeko, baina etzen posible izan eta gaurkoan suzko barrikadak jarri dituzte ezkirotzeko lantegiaren sarrera nagusian bertara sartzea eragotziz. Juanjo Hermoso de Mendoza enpresa batzordeko buruak salatu duenez, zuzendaritzak oraindik ez du jakinarazi noiz eta non izango den bihar egitekoa den enplegu erregulazioko espedientea aplikatzen hasteko bilera eta hori langileen mobilizaziorako eskubidearen aurkako erasoa dela uste du. Honekin batera trafikoari begira jarriko gara eta aipatuko dugu duela ordu bete ere esan dugun bezala, bertan dirautela A1 errepidean, Gasteizaldean 4 kilometrorainoko autopilaketek hain zuzen Irungo noranzkoan, errei bat itxita baitago bertan bidelanak direla eta beraz kontuz esan bezala A1ean Gasteizaldean autopilaketekin eta hori da orain arte berritzeko geneukan informazioa eta 12etan itzuliko gara. Eskerrik asko Itxaso Leon. Aurrera egingo dugu eta esan da bezala, eguerdiko 12etan informazio gehiago izango dugu hementxe naiz irratian eta guk Izortze Santin egin jarraitu behar dugu izketan. Gaurko bigarren gaian murgildu horretik Izortze Santin esan behar dizugu gure barne komunikazio sistemetan gure WhatsAppean Julen Goikoetxe Arbegozok esan duela, berak badakila nori egokituko zaion elektrolitoen gaiari heltzea. Dagoeneko Julen Goikoetxe Arbegozoren kartela jarri ondari da, Julen, ondo ulertu du, zoragarri ulertu du. Badagor lotura bat, Julen eta biok uztailaren 5etik aurrera turra kontatuko dugu. Julen izan da igandean teirute lastraketa orkesten Tolosago Triangulon. Horrelako itzurretan elektrolitoak oso beharrezkoak dira. Beste kontua da hibridoak, solidoak edo zerote diren. Baina elektrolito izan badira eta bere garrantzia dute. Beraz, Julenek badauka lehen pausua emana. Ez dakit, ondo hariko nahi izan, zinka eta manganesoa eta horrelako gauzak zer diren badaki edo inoiz zehatu ditu. Beste kontua da, gaia lantzen duenean oso lagungarri egingo zaion. Izortze Santin, estatu batuetara begira jarri behar dugu, eta Goiuri Zeizarandiak botako du jauzia kontinenteraino. Bai, kontua da hemen, albiste honen influentzuan badaukagula, lehen esan dudan bezala, Trumpkerietan ari dela, eta Trumpen gobernuak kolpe gogorra eman diola giza immunoeskasiaren virusaren kontrako txertoen garapeneko lanari, eta $458 milioi programa bati amaiera eman diola. Entzun dugu, Osasun Instituto Nazionaleko Dibizioko funtzionarioak ostiralean eman zietela berria, programa honen bi buruzagiei, bi taldek elkarlanean egin dute lan, beste ikertzaile batzuekin, beste gaixotasun batzuetarako tratamendu sorta zabal bati ere aplikagarria zen lan batean. Beraz, albiste txarra hasieratik bukeraraino, ez da Izortze? Bai, ez gaitu sorpresa zarrapatzen, ze hontaz ja komentatu izan dugu aurreko programa batzuetan, ez? Trumpek badauka hor kruzada berezia zientzia eta ikerketaren kontra, eta, hau da beste adibide bat, ez? Ez dakit hemen komentatu nuen, baina orain ja dela 2 hilabete edo gutxi gora bera baita ere bertan bera utzi zuen RNA mesularian oinarritutako txertoen ikerketa, ez?
eta ez dakit komentatu nizuen, baina han dagoen RNA Society-ko ikertzaileak bat egin zuten, eta, bueno, atera zuten adierazpen bat horren kontra, eta bar, ez? Eta ikertzaile pila bat estatu batuetan eta estatu batuetatik kanpo ari dira mugitzen, ez? Neurria hauen kontra. Bueno, hori, ez gaitu sorpresaz harrapatzen, baina, bueno, oso berri txarra, ez? Azken finean, bueno, askotan komentatu dugu, gibaren kontrako txertoa garatzea oso zaila dela, ez? Virusaren ezaugarriak direla eta, baina, bueno, programa honeri esker, lortu dute estrategia bat, zeinean, sistema immunitarioa entrenatzen da, sistema immunitarioa berak, antigorpuz neutralizatzaileak sortzeko eta virusa nolabait virusaren infekzioa ekiditeko, ez? Eta animali ereduetan egin dituzte ikerketak eta emaitzak oso interesgarriak ziren. Orduan bazirudi hor, esperantzarako leiho bat irekita zegoela, baina orain finantziazio guztia kentzen balin badute, lortutako guztia bertan behera geratzen da, ez? Eta orduan berriak oso txarra dira. Harritu egiten hau alde batetik, bueno, hainbat adituei ez, entzun diegu esanez, inoiz baino gertuago zegoela, ez, ikerketa honen bidez, inoiz baino gertuago zegoela txertoa eta benetako eraginkortasuna izango duen garapena, eta nik pentsatu nahi dut Trumpek daukan egoarekin berarentzat sekulako auspoa izango litzakela esatea zientzialari estatu batuarrek egin diote aurre honi eta lortu dute. Eta ez du hori zagertatuko, kendu duelako finantziazioa. Eta orduan, ez dut ulertzen oso ondo erabakia. Bueno, pues nik uste dut gibaren inguruan mugitu izan den guztia, da berari bultzatu diona, olako finantziazioa etetera, ez? Izan ere, ez du bakarrik programa hau bertan behera utzi. PrEP farmakoa horretarako diru laguntza bazu zeuden, hori ere, bertan behera utzi du, eta baita ere, han estatu batuetan dago programa bat deitzen dela PEPFAR, dela Afrikako eta beste herrialde batzuetan IESaren kontrako tratamenduak finantziatzeko, ez? Eta hori ere bertan behera utzi du. Orduan, azkenean, ez da, esan dezagun, erabaki tekniko bat, da erabaki ideologiko bat, ez? Eta ideologiarekin bat egiten duen erabaki bat. Orduan bai, egia da, bere goa hor alde batera utzi dula, eta, bueno, azkenean erabaki duela, IESarekin eta gibarekin erlazioa eduki dezaketen edozein ikerketa diru laguntza eta bertan behera ustea. Irakurri dut baita ere bitxia, bueno, deigarri iruditu zait, The New York Timesek albistea eman duenean, ipu batzuk jasotzen zituela, National Institute of Healtheko norbaitenak, baino pertsona horrek eskatu duela ez bere izenik, ez bere aurpegirik ez agertzea, Trumpek erabaki hauek hartzen ditu, eta National Health Instituteen izenean hartzen ditu azkenean erabakiak, baina bertan lan egiten dutenak ere, une gogorrak biziko dituzte pentsatzen dut, gero erabaki hauek trasladatu behar dituztenak beraiek dira, eta honen, errua ere zati batean jasotzen dutenak beraiek izango dira, baina haze giroa egongo denan, ez da izortze? Beitu, nik nabaritzen dut giro oso txarra dagoela, Inigok esan duen bezala, pasan astean Suedian kongresu batean egon naiz, eta estatu batuetako ikertzaileak etorri dira, ez? Eta bereien hitzaldi guztiak hasten dira beti hango egoerari aipu bat eginez, ez? Izate behiz egoera txarrean gaude, eta bar. Eta orduan, horrekin ja nabaritzen duzu zein danan bertan dagoen giroa, ez? Azkenean, ikerketa egiteko dirua behar dezu. Eta gobernuak diru hori kentzen baldin baduzu, akabo zure ikerketa, akabo zure karrera zientifikoa, akabo dana, ez? Orduan, benetan orain atakalarrian daude. Eta gero baimentzen badia zute ere anekdota bat kontatu nahi dut ze. Ikergazte kongresuan Arturo kontatu zuena, ze niri iruditzen zait ere ikaragarria, ez? Bueno, Arturo eta bere taldeak badauzka ere kolaborazioak estatu batuetan, ez? Eta esan duan bezala, beraiek ibaien ekosisteman lan egitute, orduan biodibertsitatea hitz egiten dute. Ara joan zirenean, esaziete, biodibertsitate hitza ez erabili, ze dibertsitatea ez dago oso ondo ikusita hemen eta bar. Osa, imaginatu, eskizofrenikoa da, ja, puntu horretaraino iristen dira, ez? Orduan,
Bai, egoera ez da bat ere ona, eta ez dakit bertako ikertzaileek ez duten migratu behar, beraien ikerketekin jarraitu ahal izateko. Hauexek izortzek ekarri dizkigun bi albisteak, batetik albiste honak, bestetik txarrak, bizitza horrelakoa delako, baina adi jarraituko dugu, eta tamalez, adi jarraituko dugula esaten dugunean, badakigu honek zer esan nahi duen, hurrengo hilabeteetan horrelako etenaldi gehiago entzungo ditugula, ze Trumpen bere zientziaren aurkako borroka honetan, hau ziurrenik ez da izan, azkeneko etapa, eta iritsiko dira gehiago, eta iritsiko dira are okerragoak, beraz, adi jarraituko dugu, baino tamalez adi jarraituko diogu honi. Eskerrik asko izortze. Eskerrik asko zuei, agur. Wipe the sweat from your brow and touch your lips. She's saying this way outside the endless rain. Goizeko 11:13 minutu izango dira 3 segundu barru eta Bruce Springsteenen doinoekin egingo dugu urrengo minutua segituan June Romatet Ibargurenen eskutik Frantzisaldian murgiltzeko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ekaina iristearekin batera, hasten dira gaia inportatzaien, enpresa asko eta asko haien webgune edo sareetako logoak hortzadarrarekin apaintzen. Ikusiko ditugu normalean kolore bakarrekoa den logoak edo markak koloretako bandera atzean dutela, eta usteko dute urtean zehar hilabete batez haien iruditeria horrela izateak arazo asko konpontzen dituela. Bestalde, herri eta hiri askotan, ekaina iristen denerako prest izaten dituzte egitarau oparoak, hitzaldiak, erakusketak, omenaldiak eta baita festa egiteko tarteak ere noski. Hainbat eta hainbat herritan antolatzen dira harrotasunaren hilabetean, baina noski, nik etxera tira behar nuen, eta horre eta errenterian igaro berri den Frantzisaldiaren inguruan hitz egin nahi nizuen. Ekainaren 10-tik 14 harrotasun astea beharrean Frantzisaldia ospatu dute horre eta errenterian. Baina zergatik du izen hori? Bada Vicente Badillo Santa Mariagatik edo beto esan da Frantzisengatik. Baina nortzen Frantziz. Mila 1946ko azaroaren 7 jaio zen Vicente Badillo Santa Maria. Loperan, Jaenen. Faustino Badillo Cuevas eta Antonia Santa Maria Muñozen semea zen. 6 anaia arrebetan 5. izan zen. Haurtzaro eta gaztaroa Jaenen igaro ondoren, garai hartan esaten zen bezala transformista gisa aktuazioak egiten hasi zen. Hau da, gaur egun drag queen izenez gehiagoen ezagutzen dugunean hasi zen lanean. Valentziako fama handiko lokal batean aritu zen lanean, eta baita Zaragozan ere. Eta pixkanaka mundu horretan gehiago sartzen hasi zen. Ondoren, Euskal Herrira etorri zen.
Mila bederatzireun eta garren urtean kokatuko gara. Oraintxe entzuten ari garen hau modan zegoen garaian. Vicentek egunerokotasunean etzen Francis moduan agertzen, baina soilik ikuskizun eta abeslari moduan egiten zituen emankizunetan egiten zuen hau. Urte hartako ekainaren 10 zen. Ororetako Iztieta auzoan Apolo dantzalekua zegoen, eta beste gau batez festa giroan zen biltzan. Goizeko 3:30 iritsi ziren, eta hemen bertsio ezberdinak daude. Horrelako kasuetan beti gertatu ohi den bezala. Batzuek diote Antonio Caba, Espainiar polizia, erabat mozkortuta taberna ixtera zioanean saiatu zela sartzen, eta utzi ez ziotenez mozkortuta eta haserre iskanbila sortzen hasi zela, putos baskos eta antzerakoak karrexika esaten zituen bitartean. Beste batzuek diote mozkorra zegoela bai, baina Frantzisekin hitz egiten egon zela eta gero iritsi zela gertaturakoa. Bertsio ezberdinak badaude ere, amaiera bera da denetan. 1979ko ekainaren 10ean, goizeko 3:30 Iztietako Apolo dantzalekuan ondorengoa entzun zen. Tiro bat zuzenean Francisengana, eta momentuan hil zuen tiroa. Poliziak 4 egun zeramatzan Euskal Herrian, eta epaiketan adierazi zuenez, pistolak segurua jarrita zuela uste zuen, eta etzen bere asmoa tiro ematea. Baina eman zion, erailketa gertatu zen, eta Francis hil zuen. Fiskaltzak 6 urteko zigor eskaera egin zuen, epaileak 9 hilabetekoa jarri zion, eta hauetatik ez zuen bakar bat ere bete. Begirada bat kalean, bitzitxusiren artean, irrifare konplize bat, hitz joko basati bati. Nire izanik ez karteletan. Hilketak eragin handia izan zuen Euskal Herriko gay eta lesbianen artean, baita Errenterian herrian bertan ere. Herrian greba orokorra deitu zen, eta udalak egindako osoko bilkura berezkian deialdia babestu zuten. Gertaera salatu eta familiari babesa eskaintzeko aleginarekin batera. Polizia Nazionalaren kargak bizitu ziren, udaletxean sartzeraino iritsi ziren. Baina, eta horren artean barkatu, hainbat manifestazio ere egin ziren. Tartean ekainaren 12an Donostian egin zena, Egamen inguruan publikoki lehen aldiz, hainbat pertsona bildu ziren eguna izanik. Gorpua familia bizi zen Torrent herrira bidaltzeko diru bilketa egin zen, eta orain bertako hilerrian dago bere ama eta anaiarekin batera. Ukitzen den gorputzoro mintzen den 46 urte igaro dira gertaera hartatik, Euskal Herriko LGTBIQ+ mugimenduan eragin nabarmena izan zuen, eta gaur egun ere bere omenez auzo horretako zebrabide bat urtero margotzen da banderako koloreekin. Bere omenez harrotasun astea izena izan beharrean Frantzisaldia ospatzen da Orere eta Errenterian. luzeegia da zure krimenen geriza. Bizinai du libre. 3 urte dira udalak LGTBIQ+ kontseiluak, koordinadorak, Oze eta Zinemak eta Eureka Dansek elkarrekin Frantzisaldia antolatzen dutela. Eta Julen Zabala koordinadorako kide bat elkarrizketatu dut, pixkatxo bat Frantzisaldiaren inguruan hitz egiteko, ez da Frantzisen heriotzak ekarri duen lehen ekitaldia, Frantzisaldia bera. Lehenengo Frantzisaldia 2022an egin zen. 2 urte lehenago LGTB mailarekin zerbait antolatu zuten Frantziz gogorazteko. Baina 1980 urtetik Gipuzkoako Egamek ekitaldi desberdinak antolatu zituen. Antolaitzaileak esan bezala, Fernando... Barkatu, nastu
Urtez urte egitarau ezberdina antolatzen da. Eta beti izan da, Francisez gain erreferente ezberdinak omentzeko tartea ere. Eta urtengo honetan, hauxe kontatu digu Zabalak. Franzisaldian urtero norbait omentzen da. Aurten Fernando Tegitzea fama. Bai, fama horretako da, baina markada asko daramatza Madrilen bizitzen, Sexilion moduan edo horrelako zerbait. Artista, transformista eta idazlea da. Erreferentea batez ere La muerte de Mikel filmagatik. Antolatzaileak esan bezala, Fernando Telletxea oskoz, fama ez izenez ezagunagoa omendu dute aurten. Abeslari gisa hasi ondoren, 80ko hamarkadan transformista gisa aritu zen, eta ospea lortu zuen La muerte de Mikel filmean egindako lanagatik. Hurrengo urteetan antzerkia eta kantua uztartzen zituen, hainbat ikuskizun egin zituen, eta baita zineman eta telebistan ere. Asteartean harrera egin zionten udaletxean, eta arratsaldean harekin batera kale jira egin zuten herri osoan zehar, herriaren sarreran dagoen biribilguneraino. Han, mastatik ikurrina jaitsi eta kolektiboko bandera igo zuten. Horrez gain, egitarauan baziren besteak beste, famaren azken liburuaren aurkezpena, film eta dokumental batzuen emisioak, eta larunbat arratsaldean drag tardeoa antolatu zuten. Julen Zabalak aitortu digu, espero baino jende gehiago mugitu dela egun hauetan. Jarduera guztiek asistentzia handia izan dute, dena oso ondo jonda. Ospea duten katealdiak oso hunkigarriak izan dira eta horretak aintzat hartu eta maite izan ditu. Ez genuen espero. Oso pozik gaude urtengo Franzisaldiaren emaitzarekin eta Fernando Telletxeak merezituen omenaldiarekin. It's fine, it's cool, you can say that we are nothing. Amaitzeko Juleni galdetu diot, naiz eta erantzuna nahiko garbi nuen, ea 4 edizio hauen ondoren hurrengo urteetan jarraitzeko asmoa zuten, eta hau izan da erantzuna. Bai, Franzisaldiak 4 edizio bete ditu aurten, eta etorkizunean ere ala jarraitzea da asmoa, Maiatzaren 17 LGTB-fobiaren aurkako eguna, eta ekainaren 10 Frantzizik zuten eguna, bi data horiek biltzen dituen ekimena da. Hori gogoratzeko modu bat da, LGTBK+ ardatz duten hainbat jarduerekin. Horretako udalak antolatzen du, Mari Biboio taldeekin, elkarlanean, oraingo honetan gurekin, horretako koordinadorekin. Beraz, Julenek esan bezala, urtero antolatzen jarraituko dute Franzisaldia, gure herria eta Euskal Herria kolektiboko pertsonentzat geroz eta erosoagoa izan dadin, eta omendu beharreko referenteak omentzeko, eta noski, ondo pixka bat ere hor tartitxo bat ondo pasatzeko. Eskerrik asko, June Romatet Ibarguren eta baita Julen Zabala berari ere, haren ahotsa gurera ekartzeagatik, Franzisaldia nola baite, hobeto ezagutuetan murgiltzeko. Goizeko 11:25 minutu dira eta segituan Pablo Zurutuza eta Denis Itxasorekin utzi behar zaituztegu Lubakian podcastaren 5. eta azken atala ezagutuko duzue eta bide batez aurreratuko dizuegu urtea indartsuari garela amaitzen eta joan den ostegunean kontatu genizuen bezala Habana podcasta, fikzio sonoroa, oinarri erreala duen fikzio sonoro historikoa, ostiral honetan estrenatuko dugula eta benetan entzuteko modukoa izango dela. Baina orain txanda esan da bezala Denis Itxaso eta Pablo Zurutuzarentzat etxebizitzaren inguruan hariko da etxebizitza sailburuarekin gure lankide Pablo eta segituan ura entzuteko aukerare izango dugu.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Batzuetan, uste baino urrunago iristen gara ideia batekin. Ez da argi egoten zein den arrazoia. Nire ustez, ez dago paturik. Ez horrelakoen atzean egoten dena zer. Askotan gauzak gertatzen dira eta ja. Kito. Bide hori da garrantzitsuena. Gertaerak baliatzea. Eta bertatik ikastea. Kontua da, podcast honen azken saiora iritsi garela. Eta hasi ginenean, ez genuela oso argi, honek lorerik emango zuen. Zuk ideia landatzen duzu, baina ondo ureztatzen ez baduzu ez da ezer gertatzen. Eta askotan, zuk zurea eginda ere, eguzkia ez dirten. Baina gure kasuan, irten da. Eta saio hauetan zehar gurera etortzera animatu diren pertsonei esker izan da hori. Lehen saioko Jonanderren ekarpenetatik hasi, eta Unai, Ane eta Izpeari esker, asko ikasi ahal izan dugu bideo honetan. Eta gaur, azkenik, hilabete hauetako lanari bukaera emateko, Denis Itxaso ezagutuko dugu. Orain arte ikasitakoa bilduta, ari botako dizkigu gure kezkak, gure galderak. Eta arazoari irteera emateko bideak zein diren jakiten saiatuko gara. Etorri gurekin. Ongi etorri lubakera. Pasa eta jarri eroso. Etxean zaudete. Entzuten ari zaren hau, Lubakian da. Gaur, Denis Itxaso. Nola marrazten zenuen etxe bat txikitan? Usteet 3 dimensiotan egiten nuela. Beti lauki bat, gero hiruki bat gainean, teilatu gisa, baina atzetik ere gero egiten nion atzeko aldea baita ere. Eta konturatu naiz, denborarekin konturatu naiz askotan marrazten ditu dela etxeak, modu inkonsientean bilera bat nagoela eta, boligrafoa daukazu eskutan eta beti marrazten duzu zer, ez? Eta konturatu naiz, modu inkonsientean etxeak marraztu izan ditu dela beti. Denis Itxaso, PSeko politikari donostiarra da. Politika zientziatan lizentziatu ondoren, politikari bezala aritu da esparru desberdinetan. Donostiako, Gipuzkoako Foru Aldundiko eta Eusko Jaurlaritzako zinegotzia izan da urtetan zehar. Gainera, Espainiako gobernuko ordezkaria izan da Euskal Autonomia Erkidegoan. Eta gaur egun, etxebizitza eta hiri agenda sailburua da Eusko Jaurlaritzan. Beraz, ari egingo dizkiogu ditugun galderak. Aurreko ataletan hitz egindako gonbidatuekin, pixka bat irudi bat egin dugu etxebizitzaren egoeraz Euskal Herrian, baina Eusko Jaurlaritzaren ikuspegitik nola ikusten den, jakin nahi dagoren? Egoera latza da. Nik uste dute gaur egun mailaren gainean dauzkagun datuen arabera ikusi besterik ez dago jende askok daukala etxebizitza beharra, garestitze prozesu bat eman da, gaur egun dagoen eskaria eskaintza baino askoz ere handiagoa dalako, eta merkatu bat
den moduan funtzionatzen duen heinean, horrek prezioak goruntze egitea ekarri du, ez? Guk nahiago genuke merkatu baten moduan funtzionatzea baina eskubide baten moduan funtzionatuko balu, ez? Horregatik uste dugu, adibidez, zonalde tensionatuen aplikazioak baliagarria izan daitekela besteak beste merkatua interbenitzeko eta merkatuan arrazoizko baldintzak ezartzeko, ez? Bai, eta galdera zaiena agian, baina beti lehenengo atortzen zaiguna zergatik gertatzen dago. Gertatzen da, batetik historikoki Euskadin jabetzarekin zerikusia daukan kultura guzti hori oso errotuta dagoelako, besteak beste. Baita ere, jabetzarekin errotuta dagoenez, askotan etxebizitza ikusi izan dugu aktibo finantziero baten moduan, eta ez bizitzeko behar dugun erramenta edo tresna baten moduan, ez? Horrek ekarri du etxebizitza erabili izana negozioak egiteko, errentak izateko, inbertsioak egiteko, eta eraberean udalek ere askotan eta kolore guztietako udalek lurzorua erabili izan dute diru sarrerak bermatzeko, udalek gastua eta inbertsio ugari dauzkate eta hoietako batzuk asetzeko, lurzorua erabili izan dute batzutan diru sarrera gehiago izateko. Horrekin guztiarekin gertatu da, etxebizitzaren prezioak goruntze egin duela, ez? Gero bestetik, azken bolada honetan eskaria, alegia, etxebizitza behar duten poblazioa asko aldatu dela. Demografikoki aldaketa oso azkarra eman da, eta momentu honetan adibidez, daturik esanguratsuena izan daiteke, pertsona gehiago bizi direla bakarrik bikotean baino, ez? Eta horrek eskatzen du, ia gure populazio maila berbera mantentzeko askoz ere etxebizitza gehiago behar ditugula. Aldaketa guzti horiek velozidade konkretu batean ematen ari dira, eta botere publikoak ez daukagu gaitasuna, edo behintzat orain arte ez dugu gaitasunik izan, velozidade berdinean, abiadura berdinean etxebizitza berriak ekoizteko. Eta horretan ari gera, hori da egin behar duguna. Egia da ez dala bakarrik etxebizitza berriak eraikitzearen kontua, hori importantea da, nik uste dut kapitulorik garrantzitsuena hori izango dala, baino dagoeneko eraikita dagoen hirian interbenitzea ere beharrezkoa da. Alegia, azalera handiko etxebizitzak zatitzea, edo lokal komertzialak etxebizitzetan bihurtzea, edo etxebizitza gutxen aurkako burruka areagotzea, ez? Horretan ere ari gera. Zehaztapenera ekarrita beti, ez? Oso gai potoloa da, handia. Baina, zehazki, orain txobertan, sailburuan zein da orain lantzen ari zeraten helburua? Bueno, batipat, ari gera udalerri desberdinek beraiek eskatuta erremu tensionatu izendatzen, errenderia izan zan lehena, baino Galdakao ere badator, Zumaia, Lasarte Horia, Bilbok oraintxe bertan eskatu du, Donostia izendatzekotan gaude datozen egunotan, Barakaldo, Irun, guk uste dugu urtea bukatu baino lehenago euskal populazioaren 50%ren inguruan egongo dela tensiopeko eremuetan bizitzen, ez? Horrek esan nahi du prezioak mugatu egingo direla, alokairuen prezioak interbenitu egingo direla, eta arrazoizko prezioak edo arrazoizko prezioak kobratzen hasiko direla eta nolabait ere malgutuko dela pixkateko era hori, ez? Era berean udalerri guzti horiekin egiten ari geran elkarlanaren poderioz eskatzen dieguna da lurzorua, gero eta gainera doainik lagatzea Jaurlaritzaren mesedetan, gero guk etxebizitza departamentu gisa bertan etxebizitzak publikoak eta babestuak eraiki ahal izateko. Azkenean tensionamentua zer da? Hasieran esan dudan bezala, eskari handi bat, eskaintza txiki baten aurrean. Orduan eskaintza da areagotu behar duguna, handitu behar duguna, eta horretarako lurzorua behar dugu, elkarlana behar dugu udalerriekin, eta esan beharra daukat egoera berri honetan gero eta errazagoa edo gero eta
modu, errazagoan ari gerala elkarlanean udalerriekin ulertu bai dute, nik uste dut ulertu bai dute momentu honetan, beraien prioridade bat, lehentasun bat baldin bada, beraiek ere esfortzu bat egin beharko dutela, ez? Eta udalerriak lagatu egin beharko digutela hainbat lurzoru gukero etxe bizitza babestuak egin alizateko. Hori batetik, eta gero bestetik premiazko neurrien lege bat prestatzen ari gera parlamentuak aurten bertan aprobatu alizateko, eta lege horren poderioz, nahi duguna da udalerriei beste malgutasun eta gaitasun batzuk eman lurzoruak beste erabatean eta abiadura handiagoarekin kudeatu alizateko, azkenen daukagun arazoa da hirigintza oso prozedura konpleju batean bihurtu dugula eta epeak oso luzeak direla etxe bizitza bat eraikitzen dugun arte, eta hori guztia azkartu nahiko genduko, bizkortu nahiko genduke, malgutu egin nahiko genduke, azkenen helburua dalako etxe bizitza babestu gehiago egitea. Gaur egun baino egiten direnen askoz gehiago, ez? Eta gainera, lebanteak ere onartu nahi ditugu, eraikita dauden etxe bizitza babestuetan, adibidez, 2 pisu berri egin alizateko eta bertan gazteentzako alojamentuak egin alizateko. Beste hainbat neurri daude, baina agian horiek izan daitezke esanguratsuenak. Eta horrelako neurrien aurrean, zein oztopo aurkitzen dituzue normalean? Horrelako neurrien aurrean zeintzu oztopo, adibidez, Euskadin momentu enten adibidez turismoak badu garrantzi bat, ez? Eta goruntzitik joa. Orduan, oztopo baino, nik uste dut erronka badela uztartzea turismoak dauzkan onurak eta uzten duen nolabait ere aberastasun hori, berton bizigeran hiritarren eskubideekin, ez? Eta gure eskubideak eta gure bizi baldintzak eta gure bizi kalitatea ere kolokan jarri daiteke baldin eta etxe bizitza asko turistentzat erabiltzen baldin baditugu. Ez dauka zentzu handirik halako esfortzu batean murgilduta egotea etxe bizitza gehiago egiteko eta era berean eraikita dauden etxe bizitzak turistentzat erabiltzea. Horregatik, premiazko neurrien lege honetan baita ere ezarriko dugun beste arau bat izango da, tensiopeko eremuetan ez dela posible izango etxe bizitza turistiko gehiago egitea, edo onartzea. Alegia, erabat, suspendituta edo debekatuta geldituko direla horrelako etxe bizitza berriak onartzea tensiopeko eremuetan. Zergatik, bazkenean ikusten ari geralako erakargarritasun turistiko handia daukaten eremuetan edo lekuetan etxe bizitzaren arazoa egundokoa dela. Momentu honetan Euskadin dauzkagu 2 motatako arazoak, edo 2 motatako hiriak. Batzuk entorno metropolitanoetan dauzkagun arazoak zergatik demanda eskaria oso handia delako, eta hiri horiek gainera iaia lekurik ez daukatelako, espaziorik ez daukatelako, lurzoru gutxi daukate. Eta gero beste motatako arazo bat dago, adibidez, herri txiki baina turistikoetan. Zumaiak adibidez ondo ordezkatzen du, ondo adibide ona da ulertzeko nola herri txiki baten momentu batean etxe bizitzaren urritasun hori eta garestitasun hori turismoarekin zerikusia handia izan duen. Eta orduan, arazoa berdina da, baino jatorria desberdina da. Eta ondo ulertu behar da jatorria zer nolakoa da, konponbideak mahai gainean jartzerako orduan desberdinak izan beharko dutelako. Etxe bizitzaren beharrak kopuruak baino azkarrago egiten du gara. Gehiago eraikitzea konponbide izan daiteke, baina dugun horren kudeaketa garrantzitsua da. Eraikita dagoena birpentsatu behar dela dirudi. Erronka bat izango da, izaten ari da. Ez dago dena gure esku. Baina zer egiten da alda daitekeen horrekin. Dena alda ukiezina. Ala badago non aurre egin. Eudelek osatu du gomendio zerrenda bat etxe bizitza turistikoen harira. Ez dakit bat egiten duzuen, esan duzunagatik, medio batzuk aipatu dituzela, baina... Nik uste dut, zorionez, Euskadin aspalditik eta ia etxe bizitza turistikoan fenomenoa ailegatu zenetik, gobernuak erabaki zuen erregistro bat egitea, nolabait etxe bizitza guzti horiek erregistratuta egon daitezen eta jakin dezagun non dauden, zenbat diren,
Era berean, turismo sailak ere inspektore gorputz bat martxan jarri zuen, jakin badakigulako bueno, etxe bizitza turistiko pirata asko dagoela. Alegia plataformetan publizitatzen direnak, iragartzen direnak, baino erregistroan ez daudenak. Orduan hori datu horiek ondo kontrastatu behar ditugu eta erregistratuta ez dagoen etxe bizitza bat turismora erabiltzen denean, horren atzetik ibili behar dugu, ez? Nik uste dut orokorrean Euskadik baduela begirada, kontentziozko begirada bat etxebizitza turistikoekin, ez? Aspaldi Donostia, eta nik uste dut izan zala lehenengo udalerria, suspenditu egin zituenak lizentzia berriak ikusten zuelako bere biziko arazo batean bihurtzen ari zela, ez? Orokorren nik uste gauzak ez ditugula etxebizitza turistikoekin gaizki egin, baino jakina da turismoa sektore ekonomiko depredadore badala. Ez badira mugak jartzen, segituan hazi egiten da. Tarduan, horretan ere interbentzio publikoa ezinbestekoa da. Nik uste dut, alde hortatik, lege berri honetan jarriko ditugun debekuak, honen arira baliagarriak izango direla, ez? Beldurra eman dezake turismoan oztopoak jartzeak? A ber, duderik ez dago turismoarekin zerikusia dauden onura asko daudela. Donostiran jende askok egiten du lan turismoaren sektorean. Gaur egun komertzioak adibidez, komertzio sektoreak arazo handiak dauzka jende gehienak interneten bidez erosten dituelako hainbat gauza. Zein esparru aurkitu du komertzioak bizirauteko turismoa? Ia erosketak egiten ditugu dendetan turismoan gaudenean. Orduan, ostalaritza ere hor dago, hotelak hor daude, zuk hori ezin dezu desmontatu egun batetik bestera, ezin dezu kolokan jarri. Orduan, politikak daukan segurazki zailtasunik handienetariko bada uztartzea interes desberdinak, ez? Batetik turismoa ezin dezu hil, eta bestetik muga jarri behar dituzu. Besteak beste, baita ere, ondo ulertuta, edozein helmugak, edozein Donostia bezalako helmuga turistiko batek ere limiteak izan behar dituela. Karga limite bat izan behar du, Gipuzkoak, Euskal Autonomia Erkidegoak, Zumaiak, berdintzait, baina limitea egon behar du, eta gainera, horren arabera lortuko dugu helmuga turistiko hori etorkizunera bizirautea. Alegia, jasangarri izateak ekarriko du turismo hori osasungarri izatea eta oreka baten baitan garatzea, ez? Hori da gakoa. Eta nik uste dut oraingoz lortzen ari gerala, naiz eta momentu batzutan ikusi izan dugun arazoak edo arriskuak egon zitezkela, ez? Gai aldatuta pixo bat, toki askotatik begiratzen da Euskadi begi honekin, eredu moduan, ze eredu dauka Eusko Jaurlaritzak? Begira, nik uste dute egon direla gure azken hamarkadetan hainbat erabaki gaur egun balorean jartzen direnak, ez? 2003an Euskadik erabaki zuen esfortzu publikoarekin eraikitzen diren etxebizitza babestu guztiak beti izango direla etxebizitza babestuak. Alegia, kalifikazio permanentea izango dutela. Eta honen arira, gogoratu beharko genduke, oraindik ere badaudela hainbat autonomia erkidego Madril bezalakoa, nun eta etxebizitza babestuak 10 edo 15 edo 20 urte pasa ondoren, kalifikazio hori galdu eta etxebizitza pribatuetan bihurtzen direnak. Alegia, despatrimonializatu egiten dela, hainbeste esfortzuarekin eraikitako azpiegitura sozial bat. Nik uste dudana da, Euskadi daukan azpiegitura sozialik garrantzitsuena bere etxebizitza parke publikoa dela. Gaur egun, 17.000, 18.000 etxebizitza inguru dauzkagu, esfortzu ondarekin eraikita, eta horiek publikoak izan behar dute betirako. Orduan, hori 2003an egin zan. Zer gertatzen da, azkeneko hamarkadetan oraindik ere zor bat izan degula 2003 garren urtetik aurretik egindako etxebizitzak kalifikazioak galtzen joan direlako. Eta orduan, naiz eta Euskadik eraikitzen zituen etxebizitza berriak gehiago ziren kalifikazioa galtzen zutenak eraikitzen genituen etxebizitza berriak baino. Hori zorionez bukatu egingo da, datorren urtean nik uste izango dela
azkeneko urtea, eta horrek esan nahi du gure saldoa positiboa izaten hasiko dela, ez? Baino adibidez, 2015ean, hain justu duela 10 urte, oain ekainean beteko dira 10 urte, Euskadik etxebizitza lege propio bat aprobatu zuen legebiltzarrean, eta aitzindaria izan zen. Besteak beste, ezartzen duelako derrigorrez, Eusko Jaurlaritzak sustatzen dituen etxebizitza babestu guztiak alokairuaren erregimenean izango direla. Nik uste gaur egun Euskal Herritarrek begionez ikusten duten politika bat dela beti alokairuaren moduan kudeatzea etxebizitza babestuak. Zergatik, onuradunek beraien errenta muga batzuen barruan mantentzen den bitartean etxebizitza hori gozatzeko eskubidea izango dutelako. Baina zorionez, familia horrek bere aberastasun maila edo bere errenta maila handituko balu, orduan etxebizitza publiko hori beste batentzat utzi beharko luke. Eta hori da gure politika. Horrek esan nahi du, momentu horon, belaunaldi, beharra duten pertsonen mesedetan erabiltzen dugula azpiegitura sozial hori. Kudeak eta zari gara etengabe. Egin daitekeenarekin egiten denaz. Turismoaz, babesaz. Zer doa nora? Eta nora atzetik gu. Etxebizitza babestuak dinamikoa izan behar du, aldakorra eta denona. Eta ezin da parke publikotik joan. Hori baita Jaurlaritzak har dezakeen laguntzarako bide zuzenetako bat. Kudeak eta zari gara, legeak diragakoa. Horren inguruan hitz egingo dugu orain. Aipatu dugu etxebizitza publikoa, eta aipatu duzu ere ura eraikitzeko beharra. 2025ko martxoan agertu zinen prentsaurreko batean, hitz egiten interesgarria iruditu zitzaidan, ura eraikitzeko oztopoak aurkitzen ari zen dituzela, azaldu pixka bat hori. Bai, premiazko neurrien lege honetan baita ere, ezarri nahi ditugu hainbat neurri, prozedura guztioiek bizkortzeko. Segurazki, boronate onenarekin Euskadik azkeneko hamarkadetan lege asko aprobatu ditu hainbat merme ezartzeko, alegia ingurumenarekin zerikusia dutenak, hirigintzarekin zerikusia dutenak, hainbat politika daude, zeharka nolabait ere etxebizitzaren katean inpaktatzen dutenak, eta moteldu egiten dutenak. Momentu honetan premiazko arazo badaukagu, eta euskal gizarteak erabaki baldin badu, eta nik uste hortan berebiziko konsensua daukagula, etxebizitzaren beharra lehentasun bat dela, orduan gure legeek hori isladatu beharko lukete. Premia horri erantzuteko beste arau mota batzuk behar ditugu, hirigintza eta azkenean lurzoruaren kudeaketa horrekin zerikusia daukaten legeek beste martxa, beste erritmo bat nolait ere baliatzeko, edo errazteko. Horren atzetik gabiltza, eta hemendik hilabete batera nik uste dut legebiltzarrak lege proposamen bat eztabaidatu ahal izango duela, nun eta lurzoruaren legea, edo ingurumenaren administrazioaren legea, edo etxebizitzaren legea, hor hainbat aldaketa egingo ditugu, prozedura guzti horiek, epe guzti horiek, ze gaur egun, iaia 5 edo 6 urte behar dira, lurzoru bat finalistan bihurtu eta etxebizitzak eraiki arte. Eta batzutan gehiago behar dugu. Orduan, epe horiek ez dira kompatibleak jendearen beharrarekin. Horregatik importantea da, espaldin bada kompatiblea jendearen beharrarekin gutxienez, jendeari babesa ematea, tenkatutako eremu horien izendapenarekin, ze azkenan, maizterrek gutxienez, denbora hori behar baldin badute, etxebizitza gehiago egiteko, gutxienez egon daitezen babestuak. Eta etxebizitzaren merkatua nolait ere erregulazio baten menpe egon dadila, ez?
Badago esperantzarako heldulekurik gazteentzat. Nik uste dut baietz, begira, Euskadik azkeneko hamarkadetan hau bezalakoa edo inkluso esango nuke arazo larriagoak konpondu edo konponbide batean jarri dituela, eta gai gerela, nik behin eta berriro errepikatzen dudan ideia da, arazoak badu konponbidea, baino 3 baldintza behar ditugu, eta nik uste dut 3 baldintza horiek eskuragarri daudela, ez? Bata errekursoak erabili, errekurso gehiago, eta horretan baita ere, nik uste azpimarra berezia egin behar dugula, ez direla nahikoak izango errekurso publikoak, errekurso publiko ez gain, errekurso pribatuak ere beharko ditugula, alegia kolaborazio publiko-pribatua importantea izango dela. Bigarrena da erreformak egitea, eta horregatik esaten nuen leno premiazko neurrien lege hori importantea izango dela, gure legedia eta araudia nolaiteko adaptatzeko egora berri honetara, gure gaitasunak eta gure kapazitateak bizkortzeko, eta 3 akordioetara iristea. Nik egia esan gaur egun astero mugitzen naiz herri desberdinetan eta hirietan eta alkateekin asko egoten naiz. Kolore guztietako alkateekin ari gera akordioak egiten, bai tenkatutako eremuak izendatzerako orduan, bai Alderdi Sozialistako, EH Bilduko, bai PNVko alkateekin adosten ari gera izendapen horiek, eta baita etxebizitza publiko gehiago egiteko akordioak. Eta nahiko nuke baita ere Eusko Legebiltzarrean akordio horiek posible izatea. Akordioak lortzea zergatik da importantea. Momentu enten Eusko Jaurlaritzak badu gehiengo absoluto bat, eta berak bakarrik egin ditzazke gauzak, baino gauzak asko hobeto egingo dira baldin eta etorkizunean mantentzen ditugun. Euskadiren gakoetako bat izan da urteetan bere politikak mantendu izan direla. Askotan Biena bezalako hiri bat jartzen da adibide gisa. Bienak 100 urte daramatza etxebizitza publikoak egiten eta politika konkretu batzuk aplikatzen. Hori izan da, besteak beste, alderdi politiko desberdinek politikak beraien seguraski xetasunekin eta matizazioekin, baino mantendu egindalako politika konkretu bat. Eta horregatik iruditzen zait, importantea dela konsensu horiek bilatzea, etorkizunera begira, naizta aldaketa politikoak egon, etxebizitza publikoaren aldeko apustua mantendu dadin. Besteak beste, edo reforma fiskala, orain justu egun hauetan, ari gera aprobatzen 3 lurralde historikoetan, reforma fiskal bat, nun eta maizerrek abantaila gehiago izango dituzten, eta jabeek ere, nolabait ere, pizgarriak izango dituzten bere etxebizitzak alokairuaren merkatuan jartzeko. Aurretik ere bazituzten, baina orain pizgarri handiagoak izango dituzte. Horrelako erabakiek laguntzen dute. Eta guk daukagun konplexutasun instituzionala ikusita importantea da erakunde guztietan, alderdi politiko desberdinek, begirada aman komun bat mantentzea. 3 baldintza horiek lortzen baldin ditugu, nik uste dut badagoela itxaropentsu izateko nahiko baldintzak. Azken galderetako bat, ikusten duzu prezioa beherago. Iritsiko da momentu hori. Ala, zailago. Historian zehar oso gutxitan gertatu da prezioak berentzu egitea. Neri ez zait gustatzen inoiz hori noraik ere prometitzea, esatea, baldin eta hau egiten dugun prezioak beruntza egingo du. Nahiko nuke pentsatzea eskaintzak areagotzen baldin badugu, eta oreka hori bilatzen, gaur egun nahi desoreka handia dukan merkatu horretan eskaintza gehiago jartzen baldin badugu, agian ez dira prezioak etxiko, baina behintzat lortuko dugu prezioak hainbeste ez ilotzea, ez? Ni konformatuko nintzateke prezioak pixkat moderatuko balira, ez? Dena dela, adibidez, alokairuaren merkatuari begiratzen baldin badiogu, joan den astean, etxebizitza ministrak eta Bartzelonako alkateak iragarri zuten tenkatutako eremuen aplikazioa urte baten ostean, Katalunian, eta hor ikusten da prezioak, alokairuaren prezioak behintzat, 6% baino gehiago jetxi egin direla. Alegia, erreferentzizko prezioen indizeak ekartzen duena da, objetibatu egiten dela etxebizitza baten alokairuaren prezioa. Ze gaur egun, merkatuaren baitan dago, eta merkatua zer da, zenbat diru zauden prest ordaintzera.
Eta hori infinitoa izan daiteke, baldin eta oso eskaintza gutxi dagoenean, familiek ordaintzen dute, eskatzen dietena. Orduan, hori merkatuaren funtzionamentua denezkero, baina merkatua interbenitzen baldin badugu, eta hori egiten hasi gera hemen autonomia erkidegoan hainbat udalerritan, nik uste dut prezioak moderatzeko edo inkluso jaisteko aukera egon daitekela bai. Azken galdera, Denis, nola marraztuko zenukeen etxea gaur egun? Nola marraztuko nuke etxea, begira, esango dizut, pixkat altuxeagoa, jende gehiago kabitu dadin, nik badakit ideia hori ez dela oso popularra, ze azkenean jendeak Euskadin ez dakiz zergatikan, baino beldurra dio altuera horri, eta era berean, ni, askotan hitz egiten dute etxe bizitzari buruz, baino hiri agendaren ikuspegitik begiratuta, etxe bizitza horri marraztuko nuke arbolaz eta parkez inguratuta, noski. Etxe horrek ere esan nahi bat duelako bizit kalitatearen inguruan, ez? Mi eskerten isurrako arte. Zuei, plazerra, eskerrik asko. Eta zuei zer esan, hau izan da lubakian, eta denak izan zarete hemen barruan. Ez dut uste inork espero zuenik hemen arazoaren konponbide bat. Ez da erantzun argi bat ere. Ez zen helburua. Ez dut nik erantzun hori. Besterik gabe arazoa ulertu nahi nuen. Bertan aurki daitezkeen faktore desberdinak identifikatu eta aurrera egiten jakin. Arazo handia da. Galdera handiak eragiten dituena. Eta dugun munduaz, eta eredu ekonomiko eta politikoaz, pentsatzera garamatzana. Baina esan bezala, hori zen helburu handiena, pentsatzea. Eta iritzi bat sortzeko, beharrezkoa den informazioa lortzea. Zuen txanda da orain, bide hau eraikitzen jarraitzeko txanda. Lubaki hau hemen izango duzue, eraiki zuenak inguruan, eta pixkanaka lortuko dugu zerbait, ziur, noizbait. Ordura arte, esperantzak mugetuko gaitu. Lubakiz beteko dugu guztia. Gure txikitako marrazki hartara, gerturatzen garen bitartean. Pablo Zurutuza naiz, eta Iker de la Ozekin batera eraiki dut podcast hau. Naiz irratian zaude, bigarren kafean. Hurrengo arte. Entzuleok 11:40 minutu ditugun honetan, gaurko saioa agurtzeko orduare badugu. Juno Romateri barguren, datorren astelener arte. Goiurez Izarandi, agur! Eta entzuleok zuek plazer baduzu, bihar goizeko 11:00 hemen izango gara bigarren kafea zuekin hartzeko, naiz irratian. Informazioaren txanda orain, zaindu asko, eta bihar arte. Make it say, yo, excuse me, miss. Go against me, I'll be like Swiss. I like my paper nice and crisp. Crispy, clean and crisp and clean. For the dough, I go nuts like Krispy Kreme. Music is in my Billie Jeans. Can no one ever come between? Don't worry about me, I'm doing good, I'm doing great, alright. It's about to get ugly, flow so mean, I just can't be polite. Don't worry about me, I'm doing good, I'm doing great, alright. It's about to get ugly, flow so mean, I just can't. Keep calm and bigarren kafea.